EH Bildu taldearen ordezkariak dauka hitza. Ubera anderea, zurea da hitza. Bueno, saiatzen naizen era ordenatu baten, gauzak ordenatzen eta erantzuten. Hemen, desberdintasun nabarmen bat dago. Badirudi, hizkuntza eskubideak defendatzerako orduan, bi maila daudela. Bi herritar daude, lehen mailako herritarrak eta bigarren mailako herritarrak. Gazteleraren erabilera, defendatzea, erabiltzea, hori da demokrazia, erabakitzeko eskubidea, euskararen hizkuntza eskubidea defendatzea, sustatzea, bultzatzea, hori da, inposizioa, zer ez da, zer astakeria entzun dugu hori, zer? Norbaitek ezagutzen du, umerik 8, 10 urtekorik gazteleraz ez dakiena? Ezagutzen du, norbaitek hemen, kamara honetan, Euskal Herrian, EAEn, Nafarroan, ezagutzen du norbaitek ume bat ez dakiena gazteleraz? Ez ezta? Zertaz ari gara hitz egiten? Non bizi gara? Euskal Herrian? Euskal Herrian bizi gara. Eremu administratibo desberdinetan banatuta, gure hizkuntz eskubideak ditugu, eta garbi dago, euskara, hainbeste aldarrikatzen dituzuen lege horiek, hainbeste gustatzen zaizkizuen lege horiek, konstituzioa, estatutua, hor dago jasota, euskara ofiziala da. Euskara ofiziala da. Orduan, ze arazo duzue euskararekiko? Ze arazo duzue hizkuntza eskubideak demokratikoki, legeen bidez, arauen bidez defendatzeko? Hemen, ikusten dudanagatik, lesioak ematen, eta ez zaudete desde luego lesioak emateko. Ez zaudete zein eta Euskal Herria Bilduri zuek, Alderdi Popularrak, UPyDek lesioak ematen? Zerena, askatasunarena, inposizioaren, demokraziaren lesioak zuek ematen? Benetan, hemen baten bat, baldin bada, aniztasunaren, demokraziaren islada Euskal Herria Bildu da. Eta zuek eman dituzu adibideak. Hemen, pentsakera desberdinetako jendea, iritzi desberdinetako jendea, jatorri desberdinetako jendea, gai izan da, adostasunak iristeko. Begira, eta talde batean, gai izan da. Orduan, eta zuk esan duzu, aurreko legegintzaldean, EAK gauza bat bozkatu zuen, Aralarrek beste bat, eta ez da ezer gertatzen. Baina gai gara, demokratikoki, ze hau da, hitzaren, zuek esaten duzuen bezala, etxea, ez da? Hitz egiteko gaude, eztabaidatzeko gaude, askatasun osoz. Eta guk askatasun osoz, hitzaren bidez, legeen bidez, legeak betetzeko daude, baina legeak ere aldatzeko daudelako, ondo ez daudenean, eta hemen aldatzen dira, ze badirudi, kanpotik etortzen zaizkigula, hitzaren bidez legeak aldatzeko daude. Eta hori da egin behar duguna. Hori egin behar dugu euskal erakunde batetan, euskara benetan sustatzeko, normalizatzeko eta bultzatzeko. Eta hori da realitatea. Hori da realitatea. Euskara, momentu honetan, hizkuntza gutxitua dela. Mundu guztiak, eta baita gobernuak ere egiten dituen azterketetan ikusten dela, gainditu beharra dagoela eta aldatu beharra dagoela. Eta ez, etengabe, ari gara eztabaida faltsuetan jausten, benetan, inposatzeko, ukatzeko, baztertzeko, diskriminatzeko euskara. Orduan, guk erabaki beharko dugu zer nahi dugun, ez da? Euskaldun eleanitzez osaturiko Euskal Herria gizarten eraiki nahi dugu? Gu prest gaude. Eta horretarako legeak aldatu nahi ditugu. Horretarako dagoeneko agortua dagoen eredua gainditu nahi dugu. Eta horretarako eskua luzatu nahi dugu. Baina gaur iruditu zaigu, zentzu horretan atzera pauso bat
egin duzuela eta Alderdi Popularraren eztabaida faltsuan jausi zaretela, duten helburu bakarra delako euskara baztertzea. Eta hainbat aldarrikatu den gurasoen eskubide hori baita ere haurreskolen dekretuan jasota dagoena baztertzeko terminologiak nahastuz eta hitzen erabilera okerrarekin. Zeren lehen esan dudan bezala eta errepikatzen dut, ze iruditzen zait gakoetariko badela, ama hizkuntza eta lehen hizkuntza desberdina da. Eta hori haurreskolak oso ondo bereizten dute. Oso ondo bereizten dute. Eta hor dago gakoa. Gurasoak eskubidea izatea. Bai? Berme batzukin. Zer, karo, ama hizkuntza ez ofiziala izan daiteke. Orduan, iruditzen zait, benetan gure apustua baldin bada elebitasun hori, euskara nagusi izan behar dela, euskara hizkuntza gutxitua dalako. Eta errealitate hori buelta eman behar diogu. Zer gehiago? Banituen beste hainbat kontu aipatuta, eta hemen gakoetariko bat, haurreskoletatik gainera bertako profesionalak eta adituak esaten digutena, eta iruditzen zait kontutan hartzekoa dela, hemen eztabaida faltsuak albo batera utzi eta benetan nahi baldin badugu, eta inporta baldin bazaigu etorkizuneko herritar pertsona horien heziketa integrala, hemen gakoa da 0-3 ziklo hori aitortza, benetako aitortza, ematea, unibertsala izatea, doakotasuna, euskalduna, eta kalitatezkoa. Eta animatu nahi zaitugu legegintzaldi honetan, benetan legegintzaldi hau inflexio puntua izatera, goazen gainditzera, agortua dagoen eredu hau, eta gu horretarako prest egongo gara. Eskerrik asko, Ubera andrea.